Zegone, elatzizeiko ikasleak gara, eta autoratizun moduan azoka solidario bat egiteko ekipari laguntzeko. Hemen daukagu dirua eta espero dugu laguntzea. Denon batez, besartea dandu da. Bueno, neskamutilek hemen hau igonegaz, zuek egindako lan guztizeri esker lortutako dirue, berari emoteko. Igone, 6. mailako partez. 6. maila, eskerrik asko, benetan, danon artin dana lortuko dugu. Egin geinke, eskerrik asko. Zue. Zue. Bat.